Gurera la torna y ahora Gago. Bueno, gustora ikustez zaitu behintzat. Aizulander, zenbat gustatzen zaizu zuri Eraztunen Jauna? Ba, asko. Asko. Bai. Eta zein da hola zure personaje pues, maitatuena, kutxunena? Ni Gandalf, esango. Gandalf. Zuena? Zein da, eske ez da ikusten. Bara, otra goi da! Gandalf da, gizon bizar zuri hau, ez da? Gandalf da, gizon bizar zuri zarroela, bai. Niri Frodo. Zuri Frodo. Frodo, baina Frodo ez ala. A ver, txoi, ez, barkatu. Bale, aitortu dut. Bani bakizein! La, Esmigol! Ah, Esmigol! Tesoro! Nik ez du libururik irakurri, lehen da biziko pelikula ere enuen ikusi, eta eraman ninduten zinera bigarna ikustera. Ah, oso no! Eta enuen ezerrente dintu, las dos torres. Ez duen ezer ulertu. Bueno, pasatzen da. Nago orain dikere galduta, eraztun ezer garekin. Baneri ikaran ez gustatzen zaizkit elfoak. Beraien look bikain horrekin, hilek iskur luzea, belarri horiek eta bar. Eta beti nahi izan dut, ba, oitako bat izan. Eta ez daukat aukerarik. Baina zuek haiek bezala konportatzeko modua edo izango duzuek gure jolasari ez. Zein erdu, eraztu badaukitu. Zergatik, kontuz, kontuz, ze platoan, adi, orkoak daude. A ber, dana guapo guapoak ez dia. Orko asko xamarrizatzen. Eri, errespetua faltatzen aino ere. Guapo guapoak ez dia, dana baino, orko. Ze guatik ez dariko, eh? Ez da guatik ariko. Horrein goz ez dut esan, zeitzuk diren orkoak, zenbat orko dauzkagun, baina platora orkoak etorri dira, eta zuek elfoak izango zarete. Eta badak izute, elfoak geziak botatzen dizkietela orkoei. Eta orduan, hori izango da gure jolasa. Orkoak akabatzera. Guazen, jolastea, txalo bero behar, besoez! Guazen, jolastea. Orkoak, majo, majo, guapo, guapo, edo, bueno, bai, orkoen munduan, hauek dira, guapoenak. Orduan, zer da inberde zutena, hemen txadauzka zute, paperezko geziak eta gomar. Orduan, papera sartu behar dezute gomata hartia, eta, pa! Txa, opa! Bota, ona, eh? Ah, nahi agarra zara ditu da, eh? Ojo. Eta orduan, zuen bota berritu zute, hemen txadauzka zuten, lau orko. Zeinek irabaziko du, Julen, zeinek irabaziko du? Nahiarak nahi duenak irabaziko du. Hori beti, hemen horrela. Nahiarak nahi duenak irabaziko du. Betito moitu. Bale, orduan, hau, jolaz, objetiboa da, Julen. Bueno, ikus da, hon. Prestatu zazute, mesedez? Bai. Prestadete? Arma tiropun. Hori da zure lekua, eh? Bai, zea! Hori da zure lekua. Ordu nik desmentaka dauka! Bale, ados, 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 arrazoi, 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 arrazoi. Nahi ara hona torra lo loko, zeusku zabal. Prest ez da? Bai? Venga, ba, iru, bi, bat, az! Mi tesoro! No! Ona, lande! Ona! Eta belarriak ez aldaude jartzeko. Lander, praktika ona daukazu. Inoiz praktikatu duzu sistema mekin. Bulegoan pixka bat. Bulegoan pixka bat. Ona, Julen. Zurine. Bai, bai, hain naiz, eh? Berdinketa, bale, beraien artean. Julenek bat, Landerrek bat. Zurine, utxe. Eman, sistema ondo ulertuzko ez, bai. Pixka bere, ona! Ona! Lande, venga. Bana, irurak, bai? Lander, zuri irabaztea eta gustatzen zu, ez? Bai, espabilatu garet, ez? Bai, ez, venga, eman! Venga, Lander! Baina, zeinko da hori! Ezin du Julenak irabazi! Bigo, makina! Lander, favorez, Julenak ezin du irabazi! A ber, a ber! Venga, Lander! Alzabak, alzabak! Elkarrekin Podemos! Hola, Lander! Elkarrekin Podemos, Lander! A ber, Lander eta Zurriñe, ados, bale, a ber, gauza bat. Lander da, eta bion... Julenek bi goma. Bi, ez iru. Iru goma erabiltzen nahi da, Julen, bai? Zuek nahi bazute berdina egin. Tanizuek izan da berdina egon nuke. Gustatu zaizun ere taktika, eh? Hombre, hombre! Azkeneko segunduak, bai? Azkar! Venga, Lander, bulegoan bezela, bulegoan bezela. Lander, rema. Momentuz? Horrela ditugu gauzak, Julenek hiru orko akabatu ditu, Landerek bi, eta Zurinek orko bakarra. Zer majoak orkoak?
Jai, bai? Amar segundu, bai? Bederatzi, zortzi, zazpi, zei! Lander, igual zuk pentsatuko duzu, zurinek bi bota ditu, zuk beste bi bota dituzu, nik lauak bota ditu, eta empate. Nik irabazi dudala, baina iz! Gure kaxan igual orain nahiarak esango duzuk, bota dituzun biak oso bi dotore bota ditu. Bai, eta oso elegante jaurti duzula, paperezko gezia eta... Pakto bat egin daik egu! Ah, pakto egin gogeu, Lander eta biok. Bai ez. Venga, koalizioa. Vale, a ver. Du koalizioa gea. Zue koalizioa zarete. Bai. Nahiara, zuzara bakartxote geria. Ni naiz bakatxe. Gero entzerreko presidenta, beraz, zuk esan duzu. Orduan, esan beharra dago, zuk lau bota dituzula, baina... Baina nik lehenengoa bota ez. Baina, Julen, jolasa zer da, ba, ea zeinek botatzen dituen horko gehien. Naiz da zuk lau bota dituzun, zu zara txapetuna txapetuna! Bueno, bueno! Kinolenez, kinolenez. Bengo, adik, arrazo dago dut, txalo gaur